Arratsaldeon futbolzale guzti-guztioi, La Romaredatik. Zaragoza eta Atletiken arteko norgehiagoka, hasteko minutu gutxi falta dira, jokalariak zelaian, epaia eta marrazainak ere bai, hortxe duzue marrazainetako bat, hain zuzen ere, sarea behar den moduan dagoen ala ez ikusten, eta hamaikakoak aipatzeko asti askorik ez daukagunez, azkar ekingo diogu lan horri. Bien bitartean, esan dezagun, Eskinas Torres izango dela epaile, bi kapitainak Mendiguren eta Pardeza, eta honako gizon hauek aukeratu dituzte Víctor Fernández eta Jose Maria Amorrortuk partidari hasiera emateko. Etxeko taldearen aldetik, Juanmi, Cafu, San Juan, Cáceres, Óscar Aguado, Pardeza, Aragón, Snyder, Higuera eta Najim. Atletiken aldetik, Valencia, Tabuenka, Larrazabal, Larrainzar, Karanka, Urrutia, Vales, Guerrero, Alkiza, Mendiguren eta Valverde. Behar bada gogoratuko duzuenez, Amorrortuk 17 gizon ekarri ditu ona, eta Ulkitik kanpo gelditu dena Suantzez izan da oraingo honetan. La Romareda ez da bete, utzune handizamarrak daude eserlekuetan. Hemen mundu guztia Parisen jokatuko den Errekopa finalaz ari da pentsatzen, eta hortarako dirua aurreratzen ibiliko dira nunbait hemengo futbolzalea. Gainera gaurko partidua etxean lasai, telebistaz ikusteko modua ere badute. Valverde eta Julen Guerrero baloia jokoan jartzeko prest. Eskinas Torresek oraintxe bertan eman du hortarako agindua. Mendiguren baloia atzeran Larrazabali, honek oraindik atzerago Karankarentzat. Zaragoza taldeak 29 partidu daramatza La Romaredan, ligako partiduak noski, galdu gabe. 93. urteko urriaren 24an galdu zuten azken aldiz Víctor Fernándezen mutilek hemen. Eta denboraldi honetan, bi talde izan dira berdinketak lortu dituzten. Lehen jardunaldian Tenerife, eta orain aste batzuk direla Erreal. Óscar Valdez. Valverde iritsi zaio baloia Eskinas Torresek ikututa gero, Julen Guerrero ostera ez da iritsi, Najim bai. Baina argi dago futbolzaleek partidua ikustea nahi dutela, eta guk ere horixe nahi dugu, zuei aldenik eta ondoen eskaintzea. Dena den hemen bertan partidua egiten ari den telebistak izan ditu arazo horiek, barkamena eskatu behar dizuegu, eta ea ondorengo minutuetan beste horrelako akatzik ez den gertatzen. Baloia zelai erdi inguruan Zaragozakoek harrapatu dute, Cáceres, hegaletik García San Juan, bere pasea, Iñigo Larraintzarrek oso ondo ikusi du, eta baita baloia babestu ere, Snyderrek harrapatu ez zezan. Atan horretan, 4 minutu bete dira, eta orain arte, inolako arazorik ez du izan Atletikek. Ez, orain arte ez du ezer izan, ez. Ikusi duguna, zuek ez duzu asko ikusi, baina guk hemen zelaian jarraitu duguna da, aldaketa horiek zer ekarri duten, ez. Atzean ez du zer ekarri, lauko lerro horrekin jarraitzen dute,
Zelai herria pixka bat Urrutia eskubian Oskar Balez ezker erdian eta Mendiguren ezkerra ipini dute eta Guerrero eta zigan Alkiza, Alkarren ondoan ari dira jokatzen Valverde goian utziz, ez? Nik ustean dute, bueno, askatasun oso ari dira biak, Batizak gora begira, defensako lanak oso gutxi egiten du bakarri bere lekuan egon eta jendea tapatu. Snyder jokoz kanpo orain. Bai, eta Valverde goia jarraitzen bakarrikan dago, zigandan ez dagoenez, bera bakarrikan jarraitzen du goian. Eta Zaragoza pixka bat, sistema berezi pixka batekin, Batiz bat goian jokatzen du, goian Snyder jokatzen du goian, eta bere atzean, ez bi egaleta maizik eta bere atzean metro batzuk atzeo zelai erdian, inguratuta, bai Partez eta bai Higuera askatasun osoz. Eta gero, zelai erdian Nayin, Aragon eta Oskarrek, defensako lana Nayin eta Oskarrek, eta Aragonek gorako bidean. Alkizak areaz kanpokaldetik jaurtitzea erabaki du, baina kasu honetan goitik joan da berak botatako baloi hori. Ikusten ari gena dela atzean, atzeko lerro hori, oso aurreatuta jokatzen ari dela Atletik, ez? Zelai erdian presioa egin, eta lerro horri Zelai erdia inguratu, ez? Oso aukera gutxi eukitzeko Zaragozako jokalariak baloia daukatenia pentsatzeko, ez? Askar jokatzeko presio horrek eragin hori hartzen du. Eta horre presio horrek erakarriko duna baloiak lapurtzea eta kontraraso ateatzea. Baloia inguru hortatik Oskar Balezek atera du orain, Valverde kontrarasoan, ez dauka inor laguntzeko eta bai Zaragozako jokalariak inguruan azkenean kendu egin diote baloia. Juanmi, Antoni Zedrun lesionatu zenetik, Juanmi gazteak hartu du lekua hor Zaragozaren atean eta Victor Fernandezek bere konfiantza osoa eman dio. Alboko sakea García San Juanek egingo du. Jokalari gaztea bere normalean zelai erdian aritzen da, baina gaur bajen eraginez ezkerraldeko atzelari moduan ari da jokatzen 21 urtez beherako selekzioarekin hainbat partidu jokatutako García San Juan. Bai, hau da Zaragozan lehen aldaketa hor zelai erdian atzean egiten duna berak, ez? Victor Fernandezek zelai erdian jokatu du, atzean zentral moduan jokatu du, egalenan ere bai nik ustean dute komodin badela. Hor ez du Pakete Higuerak baloia ondo harrapatu, ez dakit jokoz kanpo ezote zegoen, dena den Marrazainak ez du banderarik jaso, eta kontrola ona izan balitz, Juanjo Valentziak ez du aldia pasatuko zuen. Hor joango dira arazoak, Atletikek zonako markaketa bat egin behar du, baina oso konzentrazio handiakin, zergatikan Snyder, Partez eta Higuera asko mobitzen dira batetikan bestera, askatasun guztiekin mobitzen dira, dute atzeako lan hori egin behar, eta berak nun ikusten du jokaldia area joten dira, eta horregatik konzentrazio handia behar dut horretzen zonako markaketa hori egiteko, ez? Ikusten dut daola gaurko Atletik ez zer egin handia, ez? Atzean, no? Atzeko jokalaria batez bat. Mendiguren pase sakon Alkizarentzat, ez da iritsiko Donostiarra, baloia ondoko marratik, beraz, atzeko zakea. 8 minutu bete dira, utzean da markagailua, eta orain arte partidu honetan ez da golaukera bakar bat ere izan. Zelai erdian daude pilatuta jokalari guztiak, zelai erdiko borobil horretan gainera, orain García San Juanek eskerraldetik barnekaldia egin nahi du, eta Buenkak moztu du García San Juanen alegina. Julen Guerrero oso ondo, kontrarazon orain bai izan dezake Atletik zerbait egiteko modua. Valverde ez zegoen jokoz kanpo, baina irtetzen ari zen, eta irtetzeko egin duen alegin horrek gero ezertarako aukerarik gabe utzi du Ernesto Valverde. Bai, baina hori da jokaldia egin behar dutena, baloia lapurtzen dutena azkar kontrarazora atera. Cafu, hortxe doa munduko txapeldun Brasilko selekzioaz izandako jokalaria. Area barruan da baloia. Snyderrek atzerantz, Cafuren jaurtiketa, Juanjo Valentzia garrapatu du. Bai, horre oso arriskutsua da Snyder, hor oso ondo babesten du baloia, bere korputzakin da gauzak ondo egiten ditut hor,
kontuz zibili behar da, falta bat egiteko garaian da kontuz, hobe da, induna horri nigo Larraiztarrak ez, aguantatu bizka bat, eta, bueno, gero baloiak afuri juntzaio jaurtik eta gona, baina Valencia oso ondo. Oskar Tabuenka izan da orain, aurrerantz buruz bota duena, Julen Guerrero etorri zaio baloia. Bitxor Alkiza eta Valverde ditu aurrekaldean. Alkizak Josu Urrutiari. Honen pasea, Alkiza berak aprobetxatzeko modua zuen, Mendiguren, eta azkenean, Cáceres izan da, Cafu, kanpora bota duena. Bai, hor atezaina nahiko gaizki atera da. Cafu ondo iristen zen baloi hortara, kanpora botatzeko, eta atezaina oso berandu, eta gaina min hartzeko jokaldi batean, ez? Baina, bueno, nik ustean dut hori egin behartula, ez? Baloia dudanean orain arte egiten nahi direna. Jokatu zelai erdian eta azkar atera, da egin dutena ez dute egin behar, zelai erdian galdu, ez? Kontragasoko taldea da, Zaragoza talde hau, oso jende arriskutsua du. Zelai erdian pase hona egiten ditunak eta azkarra goien. Hortxe da Higuera, jokalari internazionala. Berarekin batera, Karanka, honek ere maila hori estrainatu berria du. Aukera orain, penaltia, Sliderri, Oskar Balesek egin diona. Bai, niretzako ere, bai, penalti garbia da. Lekua hartu dio, beste baloia kentzen hasi da, bere ondoan, bere inguruan da eutzi egin dio, eta niretzako jokaldia hemen ikusita penaltia da. Hor ikusten nego eskuakin helduta eta bultzainik penalti garbia. Denaren baloian norantz zijoan ikusita, behar bada hor esperientziarik ez azaldu du Oskar Balesek. Hor baloia baino gehiago egin behartzen babestu, egon lasai kanpoa zijoalako baloia eta lekua hartu bakarrikan, ez? Da hori egin dio besteak, lekua hartu dio aurretikan eta gero, penaltia provokatu du eta penaltia besteak falta egin dio eta penalti garbia izan du. Aragone jaurtiko du penalti hau eta 11. minutuan bere talde aurretik jartzeko modua du, hala ere geratu egin dio Juanjo Valentziak penaltia, Aragonek erdingurura bota du, indarra hundirik gabe eta Juanjo Valentziak oso ondo gelditu du penaltia. Hor oso gaizki epailea, hor ikusten dugu, nunda Juanjo Valentzia baloia jotzen dugunean ikusten dugu 2 metro aurreo gutxien, ez? Eta horri errepikatu egin behar da. Aukera eman behar zaio falta jaurtitzen ari. Ez geha, gezki pentsatu atleti delako ez delako, ez. Hori legeak ala, arauak ala daudelako, baina nik ustean dut, holakoa pasatzen dira epaileak gorron behar du. Epaileak ez du bitatu eta Juanjo Valentzia oso ondo. Juanjo Valentzia gaina gauzako ondo egin ditu, metro txori, parean metro horiek ondo irabazi dizkio. Pardezaren jaurtiketa, kanpora! Momento txarrak pasatzen nahi atleti pixka bat lasaitu beharko du, denbora pasa oain Valentziak egin behar du, taldea berriro ipini, alkarritza egin da bereze konzentrazioan sartu, ez? Nik uste dut hori egin behar dutela oain, momentu txarrena pasatu da, penaltik jaurtiketa zen momentu txarrena, eta hori gelditu du, eta nik uste dut oain aurrerako bidean ipini behar dutela. Larrazabalek bota du aurrerantz. Bitxor Alkiza, alboko sakea Atletiken alde. Amairu minutu, Larromaredan, utzean da markagailua. Eta lehentxoago, aukera paregabea, alperri galdu dute Mainoek. Aragonek jaurtitako penaltia, Valentzia galditu ondoren. Dena den, zelai erdian nagusitzen ari dira Víctor Fernández mutilak, eta horrek ondorio latzak ekar ditzake zurigorrientzat. Najim, falta, Josu Urrutiak, heldu egin dio Najimi, eta Eskinaz Torresek inolako zalantzari gabe adierazi du falta. Bai, zelai erdi hortan nagusi dira, nik usten dut penaltia utzi egite horrek, ondikan eta gogo gehiago ipini diola Zaragozako taldeari, ez? Eutzi behar diote zelai erdi hori, momentu txarrak izaten dira, momentu hau pasatu behar dira, baloia aldan gehiena euki behar da hankan, eta nik uste horrek konfiantza emango dio. Eta lehen penaltia bidez, laugarren penaltia izan dago Zaragoza ipitatu dioena etxean, eta bigarren utzi egiten dutena. Euneko 50% portzentaia, ez da oso ona penaltitan, orain bandera altxatu du Marrazainak, Valverde, jokoz kanpo zegoelako.
eta kasu honetan oso gutxiketik izan bada ere, arrazoia eman behar Marrazainari. Santi Aragon. Nayinen pasea, Larrazabalek moztu du. Tabuenka. Josu Urrutia. Óscar Vales. Óscar Valesek Larrazabali. Hori behar du pixak gelditu partidua, ez? Ritmo hondian zartu da, gaina kontrako ritmoan, eta ondo egiten nahi dena dago. Karanka lurrera, falta eskatzen ari dira zurigorriak, baina edozein modutan kontrarazoa dago Zaragozaren aldetik. Tabuenka eta Snyder burrukan, Pardezari iritsi zaio baloia, Kafu eskatzen, oso ondo ikusi du Pardezaren asmoa Larrazabalek, baloia kendu eta aurrerantz doa Loiuko mutila. Alboko sakea, Atletiken aldekoa da, naiz eta publikoa azarretu. Huts egin du orain Cáceresek, Valverde berarekin burrukan ari da, Valverde, Julen Guerrero, Valverde berriro, eta kornerrera bota du baloi hori García San Juane. Oso ondo hor, Larrazabal, alboko sake hori askarrate ez da Valverde bilatuz, ez? Oso ondo ondira hori behar dute, kontrarazo atera, olako ustegabetan harrapatu, eta nik ustean dut hori bali dute zerbait lortuko dutela. Poliki etorri da bere honea, Atletiko jokalariak, eta ematen dute bereze partiduan sartuta daudela. Hortxe da korner jaurtiketa, buruz Tabuenkak errematatu nahi zuen, ezinezkoa gertatu zaio, eta zuzenean inork ikutu gabe baloia kanpora. Ripoda, Zamorortzu, Andrinua eta abar, hor aulkian. Zaragozakoek huts egin dute pase ematerakoan, Julen Guerrero hori atzekaldetik etorri eta baloia kendu egin dio Aguadok, Oskarrek, barkatu, Tabuenka, Larraintzar ez da iritsi, orain Snyder bai, Snyderren erdiraketa, luzeegi eta itxiegia Pardezarentzat. Hemen dago arriskoa, Zaragozak goian jokatzen duenean, baloia gora aramatzen duenean, 3 jokalari daudere beti. 3 horiekin jokatzen dute eta erasoko jokaldiak egiten dituzte, baina gero gertatzen zaiona zelai erdian Atletik jende gehiago dauka. Zelai erdi hori irabazi behar du Atletikek. Zelai erdi hori irabazte bali madu baloia, mobitze bali madu lasai, presarik gabe, eta ondo nik ustean dut zerbait lortzeko modu da, baina gora begiratu behar da, baloia dutenean gora begiratu behar da. Josu Urrutia berriro burrukan, baloia azkenean Julen Guerrero iritsi zaio, Óscar Vales, Santi Aragonek ondo harrapatu du baloi hori, baina azkar galdu, Julen Guerrero orain gertatu zaio moduan, joko nazi zamarra zelai erdian. Baloi asko galtzen ari dira, nik uste hori ez dutela behar, baloia galdu, baloia gehiago erabili behar dute, jokaldiak gehiago bilatu behar da, nik uste dut lasaiago jokatu behar dutela eta baloi gutxi galdu. Aguadoren pasea, Kafurentzat, hortxe da Brasildarra, Cáceres, barkatu Aguado, orain Karanka nagusitu da, pasea matrakoan ez da oso ondo ibili, eta falta Nayimek egindakoa. Bai, bere hanka aurrean duela, sartu delako hor. Hortze duzu, urruntzera zijoa momentuan, bi hankak lurrean ipinita egin dio sarrera Nayimek, eta horregaitik adierazi du falta Esquinas Torres. Karankak ez daki falta nola atera, Julen Guerrerok ikutu du, García San Juan, hortxe da Óscar, publikoa Oiuka eta Azarre, baloia lehenago mugitu ez duelako, eta orain pase indartzuegia Kafurentzat. Bizkorra da Brasildarra, baina ez baloi hori harrapatzeko aina. Ez da, lehen Oskarrek eukidunean baloia jendea boiak hasi da, Kafu bere movimento oso ona zen, da ikusi du, ez du ikusi desmarke hori, ez? Da gaina zen behar Oskar ez da olako jokalaria. Oskar gehiago da, defensaren aurretik jokatzeko jokalari bat, indarrakin baloia lapurtzeko, ez? Aragonen inguruan jokatzeko jokalari bat da. Aragon baloiak bilatu eta aurrea begira, eta Oskar lan zikin hori egiteko ipintzen dute.
Inigo Larraintzarrek oso gaizki jo du baloia. Snyder, Larraintzar, azkenean Nafarrak lehengo utza konpondu du. Eta alboko sake. Nayinek egingo du alboko sake hori. Atzerantz, García San Juani emanez. García San Juanek jokoa erabat aldatu du. Eskerretik eskuinera, Cafu. Aragon. Aragon eta Larrazabal. Kornerra. Santi Aragonek berak ipiniko du baloia jokoan. Hortxe da. Oscar Bales. Izan da hor itxura baten azkenengo momentuan baloia ikutu duena. Gauza berbera iruditu zaio epaileari ere. Eta kornerra oraingo honetan bestaldetik. Nayimek aterako du. Hainbat denboralditan Inglaterrako Tottenham taldean aritutako gizona. Orain oso ondo ukabilez Juanjo Valentzia. Indartzu sartu du, ez zen erreza, hainbat jokalari baizegoen hor. Erdiraketa, Juanjo Valentziak ez du baloi harrapatzerik izan, ez dakit eskatu dion, horrela baliz behintzat, Oskar Tauenkak horre zuen burua sartu behar. Bai, hor askotan gertatzen dana, atzelariak ez du ikusten atzeko, eskatu inbertzen baloi hori, eta beha ikusten dien baloi aurrean jo egiten du, beha ez du usten atzean. Berriro beste erdiraketa bat, Snyderrek buruz, ez du oraingo honetan ikutzeko modurik izan. Nayimek, García San Juani eman diola ere, Oskar Bales. Kontrasoan Atletik. Lau jokalari daude, Oskar Balesi laguntzeko prest. Pasea, Valverderentzat, behar bada erdialdera jokatu behar zuen, Julen Guerrero horixe bera esaten ari zaio, eurak antxe zeudela eta paseri txarren aukeratu duela. Bai, Valverde egin diona da movimentoa eta bere atzelaria erditik atera du, ez? Eta besteak baloia daramanak aukeratu behar du beste zerbait. Hor baloia Valverderi matea da, ja baloia Zaragozari matea basela, oso zaila zen Valverde hortik ateratzea. Nik uste dut gehiago bilatu behar dutela jokaldia. Eta lasaiago bat izbat. Orain falta Aragonek Aitor Larrazabal. Hor ikusten ari zabetena Igera da, baina falta egin duena Santi Aragon. Hortxe dago, zangotra batu egin du Larrazabal eta bultzakadare eman dio. Eta Marrazainak ez du hori pitatu. Inork ikusteko modua izatekotan, berak bazuen, jokaldia gertatu den lekutik, metro batera baitzegoen. Snyder. Snyderren pase sakona, Juanjo Valentzia. Oso ondo. Gorputza areatik kanpo, baina printzipalena, baloia eta eskuak barruan. Orain hartzen dituen gauzak oso onak, Juanjo Valentziak, ez bakarri penaltia gelditu. Korne hortan erten duenean eta jodunean baloi hori horrek ematen dio segurantzia handia atzelariari. Eta konfiantza handia ere bai. Eta guain egin duna ere bai. Ikusten du konzentrazio handiak indagoela atezaina eta lasai jokatzen moduan da behaien atzelariak. Ez ikusten dut horrek taldeari konfiantza handia emango diola. Egin behar dutena da baloia ez galdu askar. Julen Guerreroren gola, baina jokoz kanpo zegoen. Jokoz kanpo zegoen. Hor nonbait izango zen jokoz kanpoko hori. Marrazaina jaso du, baina atzelariak ez dakipa berandu zote duten erten nortiken. Ikur dezagun, nik uste baiet, pase ematerako justu-justuan eta gainera Valverde ere bazegoen. Bai. Ez gaude gu ondoko gatuta beste arean bai gaude, baina nik uste dut momentu horiek horregon behar dela, aprobetxatu behar dira, ez? Eta Baspa ere sartu behar dela, Marrazainak ez badin badu jaso, azkenan gola izaten delako. Horrek erakutsi dio Zaragozak kontu zibili beharko duela horratzean, ez? Ez diola Atletik ez zerbait balima dauka hor arrisku bat sortzeko modua ez diola barkatuko, ez? Eta horrek aber pixka bat Zaragoza taldea bat atzeko jendea atzean uzten duen eta ez dira zelai erdi hortan joaten, zelai erdi hori irabazteko orain arte egiten bezala, ez? Bai Cafu eta bai García San Juan beti gora joan dira zelai erdi horri laguntzera. Nayim, Snyder, berriro Nayim, Snyderren jaurtik eta Inigo Larraintzaren gorputzak geratu du, Josu Urrutia, falta orain, García San Juanek egindakoa. Edozi modutan, zurri bili da hor Josu Urrutia, baloia kanpora baizikoan, eta azkenengo momentuan bere gorputza lurrera botatzeko askorik ez du behar izan. Ez, berak baloia galduta ikusi dunean, bere gorputza lurrera bota du. Baina, bueno, beste lurrean nola joan den, da ikutu igual egingo zen falta. Karanka.
hor ikusten ditugu jokalari errun dauden, ez? Higuera pixka atzera etortzen zelai erdi laguntza, baina zelai erdi hori gainditu egin behar da. Ez da zelai erdi hori lan asko egiten zelai erdia. Oskar kenduta, hor jokatze balima dute, pazientzia hundik, baloia ondo mobituz, zuloak aurkituko dituzte, eta hori egin behar dute. Zelai erdi hori irabazi behar du Atletikek aurre hamen partidu ontan zerbait egitean nahi balima du. Ez da behar bada zelai erdi langilea, baina bai kalidadea handikoa. Ba, hor da apostua Vitor Fernandezena, ez? Ba, lerro guztiak asko, ba, metro gutxitan sartu. Orain jaurtik eta azkenengo momentuan Nahimek egin du, isilik gelditu gara, jokaldia oso azkarra izan baita eta arrisku handikoa. Lehenengo Oskar Balesek gaizki urrundu du, baloia ez da kanpora irten, eta erdiraketa horrek, Higuerak egindako erdiraketa horrek, atearen aurrekaldea hegal batetik bestera pasatu du, azkenean Nahimek angula handirik gabe jaurti duelarik. Bai, lehen esatere ginena ez, erasoko apustua egin duela, eta hori garbi ikusten da ez. Ba, lerro guztia metro gutxi barrun sartzen ditu, horrek egiten diona, kalidadeko jende horre, metro gutxiago erainazi atzeko bidean. Zaragozakoan erasoa, Kafuren barnekaldia, Kafuk erdiratu, Josu Urrutia kanpora. Eta gero horrek egiten duna, metro gutxi barruan sartze horrek, ba oin egin du, galetako jendeak, ba, metro asko ukikora joteko, erdiko lan horrek, eta metro gutxi barrun sartze horrek egiten duna baloia asko lapurtzea, eta gero Kafu eselakoa, ba, belzue falta da Kafu hor daukagu, ba, arrisku handia sortzen du bere galetatik. Nahimek atera du kornerra, Zurigorri garrapatu dute baloia, Ernesto Valverde eta Julen Guerrero, hortxe daude, berriro Julen, Alkiza bestaldean, eskubian Valverderen pase dotorea Julen Guerrerorentzat, Guerrero Oskarrekin burrukan ari da, Guerrero gerdira, Valverde eta kornerrera bota du, atzetik etorrita, Aguado. Horroza ondon dira bat izan kornera ateatzeko garaian, estrategiako jokaldi bat zen, Higuera hurbildu bera utzi pasatzen da gero Nahinek jotzeko ez, eta hor oso ondo dira Atletikek, ondo ikasitakoa, ez? Ondo prestatu dute partiduak, gauza horiek esaten dute, ba, ikusita dagoela Zaragoza nola jokatzen da, ze gauza egiten ditun da, ondo prestatuta dagoela. Hortxe da, Bitxor Alkizaren erdiraketa, Guerrero ezin errematatu, Mendigurenek ere ez, gaizki jodu baloia, eta lekutara bota du Oñatiarrak bere errematean. Oso atzeak geldidu da, korputza oso atzean utzi du eta justu iritsi da gaina baloia ikutzera ere. Amorortuk Zaragoza taldea ondo ezagutzeko arrazoiak baditu, bere bigarren taldea nolabait esateko hauxe baita. Jokalari moduan azken urteak, hementxe eman zituen Jose Mari Amorortuk, eta bitxikeri moduan esan behar dizuegu, 1981 bat denboraldian, Atletiken entrenatzaile Javier Clemente zegoela, hemen Zurigorrien atean Andoni Zedrun izan zela, garai hartan, eta kontrako taldean, Zaragozan, Amorortu. Gainera Amorortuk gol bat sartu zuen, baina hala ere Atletikek 2 eta 3 irabazi zuen neurketa hura. Zurigorriak orain erasoan, Valverde iritsi daiteke, Valverdek oraindik jarraitu egiten du, bere atzetik Juanmi, Valverderen erdiraketa, atean ez dago inor, Julen Guerrero ezin errematatu atzelariak seguru ibili direlako, Mendiguren ibaloia kendu egin dio Kafuk, baina pase amatrako nutze egin du Oskar Balez, partidua benetan nahaztuta dago, utz asko egiten ari dira, eta norbaitek gola sartu ezkero, balantza bere aldera eraman dezake. Hor Juanmik, esperientziarik eza nabarmen erakutsi du, orain arte bere lana azken partiduetan ondo betetzen ari dela esan genezake, naiz eta tarteka utzen bat edo beste egin, oraingo honetan gertatu zaio moduan. Bai, berak hor erakutsi duenara hori, esperientzia gutxi ez, hor ja Valverde jundanean area ingurura, hor falta egin behar zion. Aldaketa egingo du Atletikek, Mendiguren kenduko du Amorortuk, ez dakigu arazoren batuen, zaintiraturen bat edo horrelako zerbait, eta Lakabek
zelaiatuko da orain, behar bada. Beste jokalarien bat ere tokiz aldatu egin beharko du zelaian. 28. minutuan edo 29. horrelako aldaketa egitea normalean ez da sarritan ikusten den gauza. Orain Tauenkaren utza, baina falta adirazi du. Eskinas Torres jaunak, Tauenkak baloia urrundu nahi zuen momentuan, Nahimek plantxa ipini dio nunbait. Dakit, bera baloia sartzen du, bai. Bai, falta izan daiteke. Bai, izan daiteke, ez. Baina, bueno, holako jokaldi asko egoten dira, bat baloia sartu du bere hankan Nahimek, eta urruntzerakoan bere hanka jota Pardezari jontzai baloia. Bueno, falta bitatu dut, arruizka hundia, batezen utzi du, zergatik Pardeza ondo kokatuta zeolako gero, ez. Aldaketa honek, bai, lesio bat eukidu, bueno, ez dakigu, ez, hori jakin beharko du, dugu zer pasatu zaion. Tamen aldaketa honek ekarriko duna da, Urrutia berriro aldatu lekutikan, ez. Lakabek eskubira etorriko da, eta Urrutia aldatu ingo du lekutikan. Eta ez dakigu zer ingo duen, ez. Baita ere, talde osoa bezala aldatu du, Larrazabal zelai erdian ipini du, Karanka ezkerre galera pasatu du. Eta orain falta, Kapuri egin dio Oskar Tauenkak. Hori da behintzat, Eskinas Torresek adirazi duena. Ez dakit epailearen erabakia ez ote den izan, publikoaren zaratak entzunda gero. Bai. Lehen pixka esaten eginena ze aldaketa egondan, ez? Aldaketa handia egonda Atletiken. Oinatzen jokatzen nahi dira Oskar Balera, Larrainzar, Tauenka eta Karanka. Kapuri bere asmo ezaia ondo irten, bitxor Alkizak utz egin du pase amaterakoan, Jokos kanpo. Bai, Jokos kanpo. Ateratzen nahi zen hondiken. Eta lehen zan dugu nola kokatuta duen atzean, eta zelai erdiak editzen dana guain da, Lakabek eskubian, Inigo Urrutia erdian, eta Bitor Larrazabal eskerrean, aldaketa ia talde osoa, zelai erdi hori eta atze hori talde osoa aldatu du, aldaketa batek, ez? Entrenatzaile batzuk onelako gauzak egitearen aldekoak izaten dira, beste batzuk ostena jokalariak euren tokia mantendu nahi izaten dituzte, eta taldean aldaketarik aldenik eta gutxien egin. Bai, aldaketa gutxien, gero ikusi behar da zelaian ze jokalari dauden, da nolako portaera duten minutoietan, jende asko egiten du ikuste bali madak, gauzak ez di joaztela ondo, aldaketak egiten dituzte, bat aurrera gobota, aldatu lekutikan jendea, pixka bat txispa berria bat sartzeko eta konzentrazioan partiduan hobeto sartzeko, ez ikusten dute hori nahi izaten dutela. Falta jaurtik eta hau, Karankarentzat aproposa izan daiteke. Ikur ezagun, Urruti samar dago, baina hortik ondo astintzen du Karankak. Hortxe doa, eta Joanmik oso ondo geratu du. Bai, bere lekura jonda, Joanmik oso ondo bere zutoina zaitzen, bere zuloa zaitzen. Hortik eta oso gogorra izan da, baina nik uste dut Joanmik oso ondo kokatuta zuela. Oso zaila dela alde hortatik gola egitea, eta gola egitea limondu, eta atezainen utzu nabari izango zela. Eta, bueno, Atletik ikusten dugu ja aldatuta dena, lehenengo minutua ikusi, eta oingoa ikusi jendea lekuz aldatutak, ez Alkiza, Guerrero eta Valverde kenduta. Beste danak lekuz aldatu dute. Alboko sakea egitea desente kostatu zaie zurigorriei, baina azkenean egin dute. Inigo Larraintzar, Lakabek eskuinaldean. Hala ere, Oskar Balezi baloia emate erabaki du Nafarrak. Oskar Balez areara begira, honen erdirak eta Julen Guerreroen errematea, zutoinera. Julen Guerreroen erremate hori, eta edozein modutan lehenago Marrazaina bandera jaso omen du, Julen Guerrero jokos kanpo zegoela adieraziz, nik ez dut uste zegoen. Bere atzekoa baleiki igual egotea, baina Julen Guerrero ez atzetik etorri delako korrika. Julen Guerrero ez oso ondo sartuta, erdiraketa ona baino gehiago, ona egin du Julen Guerrerorek, Bera movimentuak erdiraketa ona egin du, ez hain ona zen erdiraketa hori, ez? Eta esan behar jokos kanpo bere atzean zegoela, Valverde jokos kanpo zegoen. Ez du oso garbi ikusi, baina errepikaldi hortan bai horrelako zerbait izan daiteke. Dena den ez dakit, zer gertatuko zen Julen Guerrerok baloia barura bota izan balu. Bai, ez dakit, Marrazaina horre joango zen, ez? Bere bandera jasota. Lakabek,
Zurigorriak badirudi pizkanaka aurrera joateko gai direla, Guerreroren errematea oso postura behartuan kanpora irten da. Marrazainari zerbait esaten ari zaio Julen. Ikusten dugu. Oraingo honetan ere gauza bera. Hau lehengo jokaldia da. Guerrero nuni sartzen erdirak eta oso ona egin du Guerrero, oso movimentu ona eta jokoz kanpo dago Valverde. Marrazaina ondo, Marrazainak ez dakit zenena jongo dan. Baloi hori eta nik usten du bere lana bete duela Marrazainak. Orain arte Atletikek bi aukera garbi izan ditu, biak Guerrerorenak, bata barrura joan da, bestea Zutoinera, baina edozein modutan ez dute baliorik izan, bi kasuetan jokoz kanpo adierazi baitu epaileak eta gainera arrazoiz. Ikusten egina da, Atleti oso ondo ipinita zelaia momentu honetan, gauza ondo eginez, lasai ematen du dagoela, eta ikusi du bi jokaldi horiek, ez? Arriskoa sortu du eta hor jarraitu behar dute. Konzentrazio honekin da lan honekin. García Sanjonek, atzerantz, Najimi. Hortxe dago Najim. Aragonek, Kafurekin jokatu du. Aragon, erdiratzea lortu du azkenean, Inigo Larraintzarrek buruz urrundu, Oskarri etorri zaio baloia. Aragonen pase sakona, Kafuk orkaranka ustekaben harrapatu du, erdirak eta badaezpadan Lakabejek buruz, kornerrera. Arriskoa hor dago, ez? Zaragozak arriskoa eskubi egale hortatik sartzen du, eta Kafu bilatu azkar, ez? Baloia ez zegoen behar den lekuan ipinita Nahimek alboko sakea egin duenean, baina Marrazainak ez dio ezer esan, orain aukera Zaragozakoak izan dezakete, baloia area barruan da, Nahimek lapikora, Oskar Balesek nola ala belaunez urrundu, Julen Guerrero, Alkiza ez da heldu, berriro lapikoran Zurigorrientzat lana, buruz, Inigo Larraintzarrek bota du kanpora, Julen Guerrero galegin handia egin arren, ezin izan du harrapatu. Orain García Sanjoan izan da zelaiko marratik kanpo baloia ipini duena. Alboko sakea Oskar Balesentzat. Azken partiduotan Oskar Bales toki horretan aritu da. Oraintxe dagoen leku hortan, eskuinaldean, atzelari moduan. Badirudi azkenean esperimentu hori ezaiola askori gustatu amorrorturi. Gaur zelaierdian atera du, bere oizko lekuan, baina Mendigurenen aldaketa egin eta gero gauzak goiti bera aldatu ditu taldean amorrortuk eta orain hortxe ari da. Berak aterako du Lakabezi egindako falta, are inguruan Valverde, Guerrero, Alkiza eta Tabuenka. Alkiza ez da heldu, Joanmi baloi eske, atzelariek laga egin diote eta Joanmik ondo harrapatu. Lehen zatiaren azkeneran iristen ari gara, 38 minutu oraintxe bertan, aurreneko 25 minutuetan Mainoak nagusitu egin dira batipat zelaierdian, aukeraren batzuk ere sortu dituzte Valentziaren ateinguruan, baina aspalditxo honetan Zurigorriak badirudi neurria hartu diotela Víctor Fernández taldeari. Naiz eta badakigu zer nolako maila duten jokalari hauek eta segundu bakar baten deskuidatzea nahikoa izan daiteke golen bat jasotzeko. Bai, hori ala da, ez? Hauek hor goian dago jendeak eta olako jokaldi batean etorrileke golen bat, ez? Oso jokalari hona dira, trebeak, teknika handikoak eta paseak egite garaian oso pase neurteak egiten dituzte. Eta aurrean dago jende horrek movimento politak. Valverde orain ez dagoela jokoz kanpo esan du epaileak eta Valverderen gola. Valverderen gola. Marrazainak ontzat eman du oraingo honetan Valverderen posizioa. Guk oso urruti gaudenez ez dugu ezer esango. Zurigorrien posa izugarria da behintzat. Eta 39. minutuan Valverdek sartutako gola
oso garrantzitsua izan daiteke partidu honen nondi norakoa adierazterakoan. Lakabeken pasea da, oso indartua eta luzea. Bai. Hor ez daukagu ezer esaterik. Ez. Ez behar bakarrik metro asko ditula, bera eta defensa duen lekoa. Oso metro asko ditula eta ez dakigu. Gu amendik bestaldean kokatuta daude eta ez daukagu esateik jokos kanpo den, ez den. Hori baino errepikaldi hoberik ez badaukagu. Hor ikusten dugu oso metro pila badula, baina baloia atatzen den garaian ez dugu ikusten nun dagoen. Baliteke Zaragozako atzelarien deskuidoa izatea, edo Marrazainak aurreko bietan bandera jasota gero, nola baiteko damuren bat izatea. Bai, metro horiek dana ikusita gero, ematen du Marrazaina nahastu egin dela, Orain Snyderren jaurtiketa oso ora, jende artera. Hori errepikapen hobia ikusi behar da, terreno gehiago hartuta, baina ikusi errepikapen hori eta metro pila bat dago, Valverde eta bere defensa, kontrako Zaragozaren defensa tarte hortan, Baloia goitikan datorrelare ematen duen metro asko baitezan behar, Aguado dela azkena ateatzen, ikusi behar noiz ateatzen dan, Edo modutan, Valverde behintzat oso dotore sartu dugola, bakoitzari berea, Atletik aurretik ipini du, eta orain ikusi egin behar. Ezan behar Valverde azkeneko hau kontatuta, 5 partidutan, 4. gola dula, Bai. Eta 4 hilabete baino gehiago egonda lesionatuta, lesio larria izan zuen Gasteiztarra, baina pizkanaka hoberantz doa eta golak sartzen ari da Ernesto Valverde. Atletikek bazuen bai horren premia. Ratxa honean dago. Ondo, Atletik ondo dago, ondo ipinita zelaian lan ona egiten, batiz bat zelai erdi hortan ez diotu guztien behin egiten bezala jokatzen. Eta ipini dute Zaragozan inguruan urduritasun bat, da hor datoze Kafun utzak eta horratzean ez daude bate guzta. Esan dugu pixkana aurrera joaten nahi ziela eta zelai hor dira bazten, da bueno, hor etorri da gola. Juanjo Valentziak egin du ateko sakea. Kafuk buruz, aurreran. Hortxe da, Snyder. Jokalari argentinarra da, talde honek duen golegilerik onena, orain arte. 12 sartu ditu ligan, Lakabejek falta egin duon, falta labarmena. Dena den Eskinas Torresek orain gozestio txartelik atera. Ni bendatzen txartela eta goziola, ematen du ez dala joan, bere bila joan dela hor. Ez dakit alderantzien zoten izan. Geldi geratu da, eta bestea etorri da bere bila, behar bada txartela provokatzeko edo horrelako zerbait. Bai, nik usten du baiet, nik usten dut bakarrik induna babestu, bere korputza. Orain arte paila ondo, orain Aguadoren erdirak eta Pardezaren errematea atzerantz. Ezen bater erreza, baina inoiz jokalari honek era horretan golen bat edo beste sartu du. Bai, osoko jokalari trebea da, hor barruan, gaina korputza horrekin oso ondo dominatzen du hori inguru hori, hor etortzen dian baloioiek harrapatzeko garaian, babesteko garaian, barrura jotzeko garaian, nik usten dut korputzari ateatzen diola sekulako eragina, ez berak txikia da, baina oso trebea. Julen Guerrerok Larrazabal eman dio, Alkiza falta. Hor ondo konpotzen nahi dira Alkiza, Guerrero, Urrutia, Oaino, Larrazabal. Nik ustean gauzak ondo egiten nahi dira, bakoitza badak iberilekoa nun dagoen, zer egin behar duen. Valverde berriro bakarrik area barruan, naiz eta Zaragozako jokalari batzuk aldamenetan izan, orain honetan ostera erdiratzerakoan. Ez da ondo ibili, eta Oskar Tauenkak zelai erdian falta egin dio Snyderri. Bueno, horrein behar dira faltak, Falta egiteko garaian hori da lekuik onena batiz bat kontrarazo hori. Hor ikusten dugu errepikapena hori zen Valverde gertiratutako baloi hori eskuan jote dion Aguado hori. Nahim. Zurigorriek ondo moztu dute pase hori, Lakabejek indartu aurrerantz, hor Aguadok Valverderi aurre hartu dio, Gasteiztarra baino desente handiagoa baita jokalari hau Aguado, orain Juanmi zelai erdirantz, Lakabejek Josu Urrutiari eman, honek ikutu gabe
Alkiza iritsi zaio, Alkizak oso ondo ireki du jokoa, Valverderen erdiraketa, eta ez zuen askorik behar Cáceresek baloian bere ate barrura botatzeko. Baloi onak harrapatzen nahi dira hor zelai erdi hortan, da gaina ondo jokatzen, gero. Nik usten dut hor dago lakakoa, zelai erdi hori hartu ezkio bere gain, baloi onak ateratzen dira eta aresko handia sortzen da. Batiz bat Valverde forman dago eta gaina oso ondo, eta Guerrero hor euki ezkio, hor ikusten dugu falta garbia eta falta baino gehiago igual merezi zuena. Oskar Balesek baloi horrik kanpora joaten utzi nahi dio, dena den. Atzetik etorri da itzuan Snyder, bultzakada eman dio, gero baloia modutxarrean bota ere bai. Snyder horrela ibiltzea, ez da Atletikentza beharroa da kaltegarri izango, mutil honek txartelak ikusteko joera baitauka. Bai, oso joera, oso urduri ipintzen da, lehian sartzen da bere atzelariarekin, eta konzentrazioa galtzen du eta askotan kanporatu da, ezan behar, 3 adiz bota dutela aurtengo ligan kanpora arbitroak. Alkiza, Larrazabalek Julen Guerrerori eman dio, Guerrerok atzeran berriro bitxo Alkizari, eta honi falta Oskarrek. Hor ondo, falta hori ondo bilatuta zeon, gelditu egin da, ikusi du hor Zaragozako atzelaria hortzetola hor gelditu dat, babestu baloia eta falta ondo provokatuta. 46. minutua beteko da hemen Lasterrera, hautzeta bat Atletik nagusi, minutu gutxi direla Valverdek sartutako golari esker. Snyderri Atletikeko 3 jokalari inguratu zaizkio eta azkenean Josu Urrutia izan da baloia kendu diona, naiz eta berriro mainoen hanketan dagoen. Eta orain, lehen zatia bukatutzat ematea erabaki du Eskinaz Torresek. 46 minutu eta 15 segunduko iraupena izan du lehen atal honek, hutseta bat Atletik nagusi, eta zelaian ikusitakoaren arabera, ezin daitek esan emaitza bidezkoa estenik, legezkoa dan ala ez, hori beste kontu bata, ez dakigu ikusitakoaren arabera Valverde jokoz kanpo zegoen ala ez, baina esan daiteke 46 minutu hauetan bi zati desberdin izan direla, erdi ingurura arte Zaragoza hobeto ibili da, Aragonek penalti bat ere hutsegin du, eta hortik aurrera zurigorriak pizkanaka zelai erdiaz jabetzen hasi dira. Berriro ere gure agurrik beroena La Romaredatik. Bigarren zatia hasteko prest daude Atletikeko jokalariak behintzat, oraindik Zaragozakoak ez dira irten. Víctor Fernández azken aginduak ematen ibiliko da nunbait. Zurigorriek ez dute beste aldaketarik egin. Lehen zatian, badakizue, 29. minutu nahi zuzen, Lakabejek Mendigurenen tokia bete duela, eta hortik aurrera Atletiken egitura, nolabait esateko, beste erabatekoa izan da. Badirudi gainera, aldaketa horrek ez dakigu lesioren baten ondorio izan den ala ez, baina baliteke inolako arazo fizikorik ez egonda ere, Amorortuk eskerraldea pixka bat indartzeko hartutako erabakia izatea, Kafu inguru hortatik errezamar sartzen ari zela ikusita. Zaizu iruditzen, Juanan? Bai, nik usten du baiet, ez du ematen zer pasatu zaionek, ez dakigu, baleik lesio bat izatea, baina baita ere sartzen da posibilia horietan, Kafu asko sartzen aitzela egal hortatikan, eta pixka bat sendotzea egal hori. Larrazabal eta Karankakin egal hori itxita dago Kafurentzako, eta aldaketa hori izan leke horregatik ere bai. Eta aldaketak aipatzen ari garenez, esan behar da, Zaragozak bat egin duela. Geli dago zelaian. Eta García San Juan aldagaletan gelditu da. Horrelaxe da bai, García San Juanen tokia beteko du Gelik, Razinetik fitxatutako gizonak. Naiz eta Perez, García San Juan jokatzen ari zen
toki berberean ez aritu, orain Gelu. Bueno, honek Zaragozari bere ohizko sistema emango dio, ez? García San Juan gutxi iotze da gora, gehiago da zelai erdian eta atzeko lana egiteko gehiago, eta Jelila erasoako jendea da, ez? Erasoako jokalari bada, gehiago ioko da gora, ikusi dute, Kafuren egal hori pixkat itxi egin dutela, eta nahi dute aprobetxatu beste egala, baina beste egalean ezan behar Oskar Bales eta Lakabek biak oso jokalari sendoa diela lan hori egiteko, ez? Tabuenka, Josu Urrutia, Lakabek doa baloiaren bila, hala ere Jelik, bera baino salto handia egin du, Julen Guerrero, Lakabek eskuin aldera, oso ondo, Balesentzat, Balesek Julen Guerrerori, berriro Oskar Balesen pasea, Valverderentzat, orain bai Jokoz kanpo. Bai. Hor bi movimentu egin ditu, lehenengo sartzekoa, gero irtetzekoa, azkenen Jokoz kanpo harrapatu dute. Hor nik ustean eta asko zuela sartu metro bat gehiago, eta aguaden aurretikan pasa, ez? Nik ustean dut hor, bai, Jokoz kanpoa, gu parean harrapatu gaitu eta Jokoz kanpoa. Nik ustean dut hori behar dula, ez? Metro baten gora beran arriskoak egin lehike berdin, ez? Eta metroa barrura goteak esan nahi du, askotan gola esan nahi du, ez? Eta nik ustean hori behar dula, pixka barrura, golelengo movimientoa barrura egin, eta gero kanpora. Valentziak karankari eman dio, hortze dago Armenianen aurka, lehen selekzioarekin jokatzeko aukera izan duen gizona. 21 urte besterik ez, etorkizun bikaina du Gasteiztar honek. Eta atzerikara, ostikada eman dio Kafuk Julen Guerrerorin. Behar bada, Brasildarrao enteratuko zen, nunbaitetik Julen Guerrero orkatiletik justu zamar dabilela, eta oraingo astindu honekin, Portugaletekoari ez zion mesede handirik egingo. Bueno, askotan pasatzen da, lesio bat egoten danean, partida jokatzen joten da jokalari horrek, beti golpe bat hartzen du lesio da hon lekuan, ez hori beti pasatzen da. Alkizak ondo babestu du baloia, bikain, baina gero Valverderentzat emandako pase horretara ez da Gasteizko mutila heldu. Dena den, alboko sakea bilbotarrek egingo dute. Atleti ondo ikusten da, sendo gol horrek morala handia eman dio. Batiz bat gola bakarri, baizik azkeneko minutu horiek, ez? Belzelai erdi hori bera izan da eta horrek konfiantza handia eman dio jokalariari. Alkiza, Valverde ezin erdiratu, kanpora bota duena Aguado, berriro alboko sakea Zurigorrientzat. Askoz lasaiago eta konfiantza handiagoz Zurigorria. Alkiza. Oso ondo, bikain babestu du baloia, naiz eta gero pasean kale egin. Orain Oskar Tabuenka, Juanjo Valentziari laga dio, honek ostikoz jokatu beharko du. Zelai erdiraino bota. Alkiza ez da heldu, baina falta egin dio Oskarri Donostiarra. Aragon. Hor dago, ez? Zaragozake Aragon behar du, pixkat pentsatzeko baloia jokatzeko erasorako, eta Aragon ez du aurkitzen. Ez da saldu partido osoan orain arte, eta hori Zaragozak asko nabaritzen du. Jeliren erdiraketa, Valentziak inolako eragozpenik gabe harrapatu du. Oso ondo sentitzen da Atleti momentu honetan hor zelaian, ez? Nagusi da, Vitor Fernández zerbait aurkitu beharko du, zerbait pentsatu beharko du, ez? Poiet hor dauka aulkien zartuta eta azkeneko rekursoa Poiet izango da, ez? Baina ikusi behar du minutu, 10-15 minutu hori nola pasatzen diran, da ber zer egiten duen Zaragozak, ez? Tabuenka ez da heldu, baina Larraintzar bai. Larraintzarrek urrundu, Jelik buruz Igerari eman dio, Najim, Jeliren erdiraketa, baloia ez da kornerra egiten orain bai. Hasieran ez, baina gero bai. Hor dago, ez, lehenengo zati osoan García San Juan ez da iritsi inguru horietara, eta ja Jeli bi aldiz iritsi da, ez, horrek esan nahi du ze portaera o ze mentalidadekin atera dan taldea. Korner jaurtiketa, Oskar Tabuenkak jodu baloia buruz, Larrazabaldoa orain bila,
Ondo nagusitu da Larrazabal, ez da gizona handia, baina bai, indarra duena. Pasea gainera Julen Guerreroren zatona da, Valverde bestaldean. Ez da irten baloi hori. Naiz eta Marrazaina bandera jaso. Marrazaina bandera jaso du. Ematen du barrutikan, urruntzerakoan ematen duela kanpora atea dela eta berriz barrura zelaira sartu dela, ez? Ematen du Marrazainak hori esan du benetan. Baliteke batzuetan horrelako baloiek kurpila handia eramaten dute. Bai, hori ala da. Eta Larrazabalek nola urrundu den ikusita, ez dago esaterik, kasu honetan ere gauza berbera gertatu ez denik. Kanpotik barrurantz joan dela baloia, baina behintzat bote eman duen momentuan eta gero Julenek eraman duen unean, eta penaltia orain, Julen Guerrero egindako penaltia. Julen Guerrero egindako penaltia. Ez dakigu iritsi dan ikutzera Julen Guerrero hori, baina bai ematen duela estorbo bat egin diola, oztopo bat ipini diola, bere remate egiteko garaian. Jokaldia oso ondona, Valverde oso ondo ikusi duelako Guerreroen movimientoa, ez? Hor ematen du desoreketatu da hola, desorekatu eginda, eta ez da ikusten. Ez dago esaterik. Googleen lekutik Urbilza markatatu da jokaldia bera ere, ez dakit hor, Zaragoza taldeko atzelariak Juleni heldu egin dion ala ez. Ematen du bultzaka bat bezala egin dio, baina ez dago ikusten. Gaur Garitano ez dago, Larrazabale jaurtiko du, Konpostelaren aurka gola sartu zuen, ikus dezagun, oso ondo, bigarrena. Larrazabalen gola, utz eta bi, zazpigarren minutuan. Bai, gainean ikusten den merezita izan dela, ez? Lehenengo bat 7 minutu hauek atletik nagusi izan delako zelaian. Lasei daolako, gauza ondo egiten nahi delako, eta kontrarasa ondo ateratzen dira. Hemen hori dago, Zaragoza taldea egiten duena apustu bat, erasoko apustu bat, arrizko handia egartzen ditu. Jende asko goian ipini, baina gero zelai herri hortan jende gutxi lanerako. Eta nik usten dut hori aprobetxatzen nahi dela atletik oso ondo. Baloia duenean, azkar bilatuz beste atea, ez? Era bat, engainatu du Juanmi Larrazabalek, eta penaltia bota duen lekuti bota eskero, ez dago gelditzerik. Utz eta biko emaitza honekin, ez luke atletikek arazorik izan behar hemendik punturen bat eramateko, baina Zaragozak edozertarako ahalmena du, Errekopako finalera iritsi den taldea da, eta hori ez da untzaren gauerdiko estula. Gauzak nik ustean dut, hola balimen jozta atletik nahiko ondo bideratuta daukala, baina konzentrazio handiak inflatu behar da horretzen. Baloi askoz egongo dira area barruan, eta hor kontu zibili behar da. Oskar Tabuenkak nola edo ala ikutu du baloia, gero Alkizak ere bai. Tabuenka beradoa bila, alboko sakea, Zaragozaren aldekoa da. Jendea oso ondo dago, konzentrazio handiakin. Gaina kasta asko atzen ari da, odol beroakin ari da jokatzen da, horrek asko esan nahi du, ez? Konzentrazio balima da, eta gainetik odol beroa azaltze balima da, asko irabazita dauka, seinalea dauka atletik. Baina hor area barruan konzentrazio handiakin on beharko dute. Jendea da hor area barruan badakila zer egin, nola jokatu eta penaltiak nola bilatu, ez? Falta hau Aragonek jaurtiko du. Larraintzarrek eragozpenik gabe atera du baloia areatik buruz. Orain Alkizari hor falta egin diote eta Eskinaz Torre jauna hortaz ohartu eginda. Atletiko gelditu behar du berriro partidua, lasaitu, baloia berak eukian katan, eta Zaragoza ibili dela baloi horren atzetikan, ez? Eta nik uste hori behar duela, lasaitu batiz bat, lekua ez galdu inune, eta gero baloia eukanean erasoa jokatu, bildurri gabe. Hemengo publikoa azarre dago, alde batetik euren taldea ezer gutxi egiten ari delako, eta beste alde batetik Eskinaz Torresek orain arte hartu dituen erabakiekin hemengo futbolzaleak ez datozelako bat. Sarritan, bi gauza horiek elkarrekin joaten dira. Eta hemengo publikoaren oihuak horrelakoak dira. Hau lapurreta da, kantatzen ari dira behin eta berriz. Baloia zelaitik kanpo dago, Pardezarekin jokatu dute Aragoikoek. Cáceres, Ortsedo Argentinarra.
berriro Pardeza. Pardeza Tabuenkarekin burrukan. Oso ondo ikusi du Pardeza Cafu eskubialde hontan. Cafuren pasea. Karanka Dotore. Kontrarasorako baloi ederra eukiko dituzte Atletiko jokalariak. Valverderen pasea Guerrero dagoen ingurura, baina atzekaldetik lehentxoago zelairatu den Jeli etorri da eta buruz atezainari eman dio. Atletik mantentzen badu bere konzentrazioa ondo eta bere presioa egiten nahi balin bada, baloi onak harrapatuko ditu kontrarasora ateratzeko. Zaragozaia Atletik zelaian dago jende guztia, zulo handiak utziko ditu konzentrazioak alduta dagoelako, eta nik usten ditut baloi horiek aprobetxatu behar ditu. Hor zulo nabarmena egin dutenak eta bi aldiz gainera Zaragozakoak izan dira, Valverde, Guerrerori, Jokos kanpo Julen. Jokos kanpo Julen Guerrero. Bai, nik usten de bai, Jokos kanpo zegoela. Gutxiagatik baina Jokos kanpo. Ez da bate normala, hor, atzelariek bitan egin dituzten moduko hutsak egitea, hortxe izarete ikusten, azkenengo pasea ematerakoan Jokos kanpo zegoen Julen Guerrero, hor bai. Eta Tabuenkarentzat txartela. Bai, txartela, gaina jendea bero-bero dago, jendea ezazun txartela atera, ondikan epailearen presio gehiago egingo zuen da honek pixkat baletuko dudana. Hanik uste gaina txartela merezia dela, ez duela baloia ikuture egiten da falta egiten diola, ez bere bila joaten delako. Snyderren pasea, Oskar Tabuenkak indartzu bota du baloi hori aurrerant. Aguado, Aragon, Cafu. Ondo, Atleti bere lanean, presioa ondo egiten baloia hartzen duenak bere ingurura jokalari bat hurbilduz, ez utzi pentsatzen, baloia hartuta ez daiela gora begiratu, ez presioa egin daiela, eta nik usten dut hor asko irabazita duela Atleti, lan ona egiten nahi dela. Helik Najimekin jokatu du. Erdiraketa eta Karankak baloia kornerrera bota du. Bere hankarik kaskarrena eskubia sartuz. 13 minutu bigarren zatian. Huts eta bi Atletik nagusi. Hortxe doa kornerra. Baloia lapikoan da. Buruz, Lakabejek lehenengo, gero Ostikoz. Alkizak aurrerant. Julen Guerrero, Cáceresekin burrukan. Barkatu, Cafurekin. Biak kolore berdin samarrekoak dira. Eta horregaitik nahaztu ditugu kasu honetan. Alkiza, Dotore, gaurko partiduan. Gauza politak eginez. Atzekaldean orain arte seguru eta sendo Atletikekoak, oso konzentratuta. Eta hor Pardezak Tabuenkari egin dio falta. Lehen bi protagonista hauek izan dira beste jokaldi baten eta orduan alderantziz gertatu da. Falta Pardezari egin dio Tabuenkak eta Bilbotarrarentzat izan da txartela. Horre plantxa ipini dio Pardeza baina esan behar Jokos kanpoko jokaldia pitatu zaukela epaileak, marrazainak bere bandera jasota zuelako. Baina ez dugu bate ondo ikusten Zaragoza, aldatu beharko du, nik usten dut Vitor Fernandezek ja aldatuko dula jokalarien bat, ezin dula hola jarraitu, ikusten dulako partidua galduta eta gaina gauza garbirik ezerrez, ez? Nik usten dut Poiet dala jokalari bat arrisko handia sortzen duna, eta jokalari hori zelaira aterako dula minutu gutxi barru, ez? Aber zerbait gehiago egiteko modua daukan, orduan. Larrazabalen utza pasean, Aragon. Aragolek eskerre galeran, Jeli. Erdiraketa, bestaldean Cafu dago. Cafuk berriro barroia lapikorant, Pardeza. Joko arriskutsu egon zitekeen hor. Bai. Nik usten de bai joko arriskutxoa dela, falta da, baina ez penaltia eta olako egizarra. Dena den, Eskinas Torres jokaldia gertatu den leku berean zegoen, eta ez du horrelakorik.
ikusi. Oin ikusten egia zelaian, ez? Dana gora jonda, eta kontrarazerako baloia ederra eukileike atletikek baloi olako baloia eta harrapatze bali madu, ez? Nik ikusten dut horri bili behar dula konzentrazio osoakin. Beste korner bat, honelakoetan. Zur eta azkar ibili beharko dute zurigorriek, Jaurtik eta Kazeresena, Alkizaren gorpuzera joan da, naiz eta hemen publikoak baloi hori Alkizaren eskura joan dela ikusi. Cafu, hortxe da Aragon, Josu Urrutia atzekaldetik sartu zaio Kazeresi, eta falta adierazi du hor Eskinas Torresek. Hemen ikusi errepika bena, ez da zer ikusten, ez dituzte gainenik eskoa jodi honiken. Igeraren pasea Helirentzat. Berriro jokalari internazionala, Julen Guerrerok ikutu, baina ez urruntzeko lain. Eta gero urrundu duena, ondoko marratik baloia kanpora boteaz, Lakabej izan da. Este korner berri bat, korner asko, orain arte arrizko hundik sortu gabe. Zaragoza talde. Hortxe doa, Juanjo Valentziak bikain harrapatu du. Besoetan eta hanketan indarra handia duela erakutiz. Bai, oso ondo gainera konfiantza oso zatera da, eta baloi horri heldu egin dio gainera, ez du jo egin baloia, ez heldu. Horrek konfiantza gehiago emango dio hondik taldeari. Olako behar da, talde ondo dagoenean, atezaina ikuste bali madezu, konzentrazio hundiz da, konfiantza da, olako gauzak eginez, hondik eta gauzak lasaiago eta errezago ipintzen dizkio taldeari. Heliren pasea, egaletik egalera, Kafurentza. Kafu pardeza, berriro Kafuren barnekaldia, Bitxor Alkiza atzelari lanetan, eta Brasildarraren jaurtiketari erantzun ona eman dio Juanjo Valentzia. Ondo ikusten dugu hor Bitxor Alkiza lan hortan, ez? Guerrero utzi askatasun oso gora begira, bere ondoan egon, baina gero atzeko lanare iritsi, ez? Urrutia eta Larrazabalen tarte hortan zartuz askotan, eta lan hori errestuz beste bi hoiei, ez? Nik usten dut gauzak ondo egiten nahi dela. Talde osoa bezala, Bitor ere, gaur gainean nola begira egongo zen jende guztiak, nola konpontenzian biak partido polita egiten nahi da. Orain Oskar Balesen falta, txartela erakutziko dio behar bada bai, txartela da Oskar Balesentzat, gogorra baino gehiago ikusgarria izan dela. Ikusgarria izan delako, da berandu iritsi da baloira, higera lehenago iristen delako, baina bera garbi baloira dijoa, da nik usten dut. Eta gero, elkar topo egin dute, elkar jo dute, baina ez da sarrera gogorra izan. Bata aurreran zetorrelako eta bestea aurrez aurre pare-parean aurkitu duelako izan da, batez ere. Hemen dago, arrisko hor dago, egaletatik sartzen dian baloi hortan dago arriskoa, Nik usten dut hor ondo, sendo azaltze balima dira, gauza gutxi egiteko modu aukiko du Zaragoza taldeak, Gaina orain arte tatako korneretan da faltatan, beti atletikekoak ateute baloi hori. Askotan pasatzen da olako gauzatzen ezkeo horretortzen da gero arrisko, Ez dute ondo atera falta hori, Lakabejen burura joan baita baloia zuzenean, eta honek zelai erdiraino bota du. Dato aipagarria da, aurtengo ligan txartelik gehien ikusi duen taldea Zaragoza dela, 97 hori eta 6 gorri. Gaur ostera, oraingoz, bat bera ere ez die erakutsi jokalari mainoei Eskinas Torres. Igeraren erdiraketa, Larrazabalek sartu du bere hanka, orain Snyder, nahaztu egin dira une batez hor zurigorria, baina azkenean konpondu dute bai euren zalantza hori. Valverdek ez dakiz egin, jokalari inguratuta baitago, Larrazabaldoa baloiaren bila. Aragonek buruz, beste horrenbeste egin du Larraintzarrek, Josu Urrutia, ondo, baloia eskuaz eraman duela iruditu zaio epaileari, baina Aragonek eskatu diolako, epaileak hori ezin zuen ikusi. Ez. Bere aurrean baloia etzun ikusi egiten. Aukera Igerak, baina bere jaurtik eta gurutzatua
oso ondo gelditu du Juanjo Valentzia. Horre hon behar da konzentrazioa handiz, ez hor sartzen dute baloia eta horri pintzen dute arriskoa. Egaletan balima da baloia, ez dago olako arrisko handirik zergatik, bueno, hor oso ziur sentitzen dirako baita Huenka bai Larraizal da Karanka, ez hor lan ona dauketelako horiek eta buruz ondo joaten diralako. Baina hor aukera orain, Higuera, Pardezaren gola. Pardezaren gola, biderdian harrapatu du Juanjo Valentzia ere. Bai. Ez zuen uste inok olako kontrola egin zuenik eta hola bukatuko zuenik, ez? Hemen dago arriskoa, esaten eginen hori, ez? Hor dagoela arriskoa, ez dagoela egaletan arriskoa, hor Larraizal da Huenkan tartean, eta Huenkan da Karanka, Larraizal da Oskar Bazen tarte hortan, karril horietan dago arriskoa, eta menik uste oso kontrolona eta gol zoragarria sartu dula. Behar bada biderdian harrapatu du Juanjo Valentzia, atean bertan egon baliz ere, seguru asko ez zuen zer eginik izango, baina zerbait gehiago bai. Orain berriro, Pardezarentzat aukera, Pardezak azkenen angulurik ez du izan, Kafurekin jokatu du, Kafuren erdiraketa, kornerrera bota du, Alkizar. Falta diren minutu hauetan, makinatxoa sufritu beharko dute Zurigorriek. Bai, asko sufritu beharko dute. Baloi asko jungo da are barrura eta horre hon bertez segur konzentrazio handiak inda. Momentu hau pasa, oinongo dira 10 minutu gutxienez, indar handiak inongo dala Zaragoza. Esate baterako, erremate hori. Aguado egin du errematea. Hor dago arazoa, ez? Orain arte ez du erremate bat egin Zaragoza taldeak korner batean dagoen ikusi dugu, hemen ikusten dugu gola, oso gol ederra. Baina orain egin du errematea lehenengoa, azkeneko 6 korne hauetan, eta horrek esan edu pizkat konzentrazioa galdu egin dutela. Eta hori berreskuratu behar dute, konzentrazio hori eta lehen golan hori, eta pizkat lasaitu partidua eta pizkat gelditu partidua. Alkizari falta, Higuerak heldu egin dio. Publiko ere berotu da. Orain arte motel samar zegoen eta entzute ziren oihu guztiak epailaren kontrakoak izan dira, baina orain hemengo futbolzale gutxienez puntu bat Zaragoza lortu dezakela ikusi dute, jotak ari dira animatzen. Orain ustet amorrutu ikusten dugu esperientzia etako dula zelaira, ez? Genarran dinoa ematen du etako dula hor atzean lasaitasun pixkata saltzeko eta bere esperientziakin zerbait konpontzeko hor, ez? Hortxe da Genarran trinua, beroketak egiten. Víctor Fernándezek ere aspaldian ditu bere ordezko mutilak hor, zelai ertzean korrika, baina oraingoz bigarren aldaketa egiteko asmorik ez du. Josu Urrutia, Eskinas Torresen usten ez da faltarik, Karankak urrundu egin du baloia inguru hortatik, bat eta bi markagailuan hemen Larromaredan Atletik nagusi, bigarren zatiko 23. minutua une honetan, eta partidu hau irabazi egingo dutela esaten ari dira hemengo futbolzaleak. Karanka, falta egin diote hor Karankari, aukera Julen Guerrero, baina jokoz kanpo, nabarmen. Hor Julen Guerrero gaizki, Alkiza baizetorren hor atzetik, eta sekulako sarrera egin diona Aguado izan da, ez nik usten dut minimateko sarrera egin diola, berotu egin da dena, ikusten dugu ze sarrera egin duen. Karanka zelai erdian dago min hartuta, Zaragozakoek ez dute giza legerik erakutsi hor, orain Karanka zutitu da, ikur dezagun lehenko jokaldia, golpe hartu duten naiz eta baloia ere ikutu duen jokalari mainoak. Bai, zarrera gogorra izan da, eta gero ezan behar jokozkanpo jokaldi hortan, lehen pitatu duen hortan, Guerrero gezki egon da lazergatik, Alkiza zetorren, zelai erditik korrika, eta behatzen jokozkanpo. Guerrero gelditu izan baliz, Alkiza jarraitzeko modu izango zen. Bi aldaketa egongo dira, talde bakoitzean bana. Eta Huenka kanporari joata Andrino aterako da, eta bestean Poiet ateratzen du eta nahin kanporari joa.
Oez Kafu junta kanpora, eta nahien etorriko da, egalera ez, Vitor Fernandezena etorri da. Bai, lau atzerritarrek ezin dute aldi berean jokatu. Bai, hori ala da. Eta Kafu junta kanpora eta nahien egalean ipiniko du, eta bueno, honek Poieto orgoian ipiniko du, eta bueno, honek arrisko handia sortzen du orgoian. Andrinua bera izan da, baloi hori buruz urrundu duena, Alkizaren pasea bide erdian gelditu da, eta azkenean Joamiri iritsi zaio. Baina Joamik ez du ondo neurtu bere pasea, zuzenean kanpora joan da baloia, zurigorriek pizka bat lasaitu egin behar dute. Bai, nik ustean de baiet, ez. Momentu dana hau izan dira bizkat lekuz kanpokoak, ez, dana azkar, sarrea gogorrak, faltarik. Julen Guerrero ez dago jokoz kanpo, baina baloia Joamirentzata inolako eragozpenik. Dena pizka galduta egon da, eta bizkat lasaitu behar ditula. Bere onera etorri berriro, lasaitu partidua, eta lehengo lanean jarraitu, ez. Nik uste hori egin behar dula Atletikek. Eta txartela Jeliri. Lakaoji egiteatik zarrera hori. Hortxe dago Iaz Razinen ari zen jokalaria. Lakabeji ostikada eman dio, edo behar bada zehatzago esateko zangotra batu egin du jokalari bilbotarra, eta hauxe da denporaldi honetan Zaragozari atera dioten 98. txartel hori. Fernando Cáceres, Pardeza, bai gol dotorea lehentxo goberak sartu duena. Hortxe dago bere erdiraketa, Juanjo Valentziak gelditu du baloia, hortxe zegoen Poiet, irten berria, burukada emanez, goitik oso gizon sendoa, indartsua eta trebea da, behar bada horregaitik aterako zuen Amorortuk Andrinua. Hor dago, ez, gaina hau jokalari bada zelai erditik ondo iristen dena, ez, eta hortarako atera dula. Ez atzerako lanean baizik, eta bueno, zelai erdian hartzen ditun baloiak jokatu, eta gero gora iritsi, eta baloi erdiraketa horieta iritsi. Orain arte erdiraketa guztiak Atletiko jokalari atera dituzte, eta honek min gehiago egingo dio, ez, nik uste dut konzentrazio ondik eta handiagoekin jarraitu behar dela. Partidua ondikan bizi daolako eta kontu zibili behar delako. Zaragoza badu kalitatea edozein momentutan buelta emateko partidu honi. Atletik ausarta izan behar du, hirugarrengo golaren bila joan behar du. Gozak ondo ipinita, baina hirugarrengo golaren bila joan. Falta Karankak atera du Julen Guerreroekin jokatuz. Julen Guerreroen pasea, Lakabe jentzat ez da ona izan. Helik egin du alboko sakea, Joamiri eman dio. Honek motzean Aguadori. Nayim. Pardeza. Nayimen pase ustela. Cáceres aurrerantz. Argentinarrak jokoa irekitzea erabaki du. Heli. Oso ondo Lakabe. Lakabejek urrundu. Naiz eta Cáceres eman eta honek irrizte egin duenez, baloia kanpora alde egin dio Zaragozako jokalariari. Atletikikoek ipini dute jokoan, Valverde, berriro kanpora, segundo hauek beti dira garrantzitsuak. Oain, segulako eztabaida, Marrazainak ez du jaso bandera, kanpo atera dela baloia esateko, eta epaileak pitatu du egaleko sakea, ez? Eta Marrazaina ditzen bestaldea ipintzen denen bere banderatxoa, ez hor gaina epaileak ez dio begiratu ere egin Marrazainari. Snyder eta Andrinua, ez dakit baur Argentinarrak falta ezote dion egin. Hortan ere jokalari gaztea izan arren txakur zarra baita Snyder. Oskarren pasea, Juanjo Valentziarentzat. Hor erditikan
nik uste den nahiko sendo dagoela, ez? Bakar kontraerasoan ibiltzen dira, kontraerasoan kontuz ibili behar dute. Hor sendo daude, atzeko lau gol error hori eta gero Urrutia eta Larrazabalen lan hori oso ona da. Alkiza oso dotore pasea Valverderentzat, baina Gasteiztarrak hartu behar zuen momentuan burua bueltatu du eta ez da konturatu baloia berarentza zen. Bai, gaina oso lan handia egiten ari da eta ematen du fizikokire pixka jetxi egin dela, Valverde, orain arte indun lana bera bakarrekan orgoian oso ona izan da. Falta den ordolero honetan aguantatu egin beharko du. Larraintzarrek kornerrera bota du baloia. Zertxo bait gehiago egiteko modua bazuen, baina azkenengo kontrola ez da ona izan. Orain kontuz, Aguado eta Poietor daudela, arrisko handia sortzen dute Zaragoza taldea kornerretan. Andrinua hortxe dago Poietekin, Uruguaikoak egin duen baloi gelditzea txarra izan da, atzeko sakea Valentziarentzat. Lasa ibili behar dute, jendeak txistua joarren, nik ustean dute epaileak ez zer esanen arte, lasaitu, pixka gelditu partidua eta hola jokatu behar dute. Poiet, egaletik Heli gerdiratu, Igeraren arrematea, eta azkenean kanpora, ez sinestekoa Jaun Andreok, baina azkenean baloia kanpora. Gola kantatzekotan ginen, baina nola edo ala, Atletikeko atzelari eta Juanjo Valentziaren artean, baloia salbatu egin dute. Orain Juanjo Valentziaren irteera, Karankak nola edo ala urrundu, alboko sakea Zaragozarentzat. Ikusten dugu urrundu jokalari guztiak, hori izan da hor iruditan ikusten dugun azkena, ez? Aukera berriro ere Zaragozakoentzat, buruz Karanka nagusitu da, orain Julen Guerrero oso ondo, baloia eskua zeraman du. Ez, falta bitatu dio, baina ez dakigu. Hemen ikusten dugu errepikapenean, Poiet nola sartzen den burua zor, eta gero Valentziak sekulako geldiketa egin du. Cáceresen jaurtiketa kanpora. Lehen ikusi dugu jokaldi hortan, esan behar hor ikusten dugu, Poiet nola sartzen den, eta Juanjo Valentzia nola ateatzen du, gero horrez dela iristen Schneider, eta kanpora ateatzen dutela baloia, ez? Arrisko handia sortzen dute, hor dira oso arrisko handia sortzen dela, hor Poiet daukatela kontu zibili behar da, eta gero Atletik egin behar duela baloia dukenean kontrara atera. Ez balima ateratzen, minutu hauek hor atzen sartuta jokatze balima ditu, azkenean berdiketako gola etorriko da. Dena den Parrezak sartutako golak indarberritu egin du Victor Fernandezen taldea eta mainoak nagusi dira. Aukera Oskarrek, nahaztea hundizamarra hor arean, Bitxor Alkizari Santi Aragonek endu dio baloia, Najim, Santi Aragon, berriro baloia Lapikoran, area ertzean Helik jaurti du, Lakabek min hartuta lurrean, Julen Guerrero bakarrean burrukan, Portugaletekoaren falta ikusi du hor. Lakabek lurrean da. Zaragozako bigarren gola nahi dute, eta hemen ez dago kiroltasunik. Inigo Larraintzar ondo, Oskar baino, azkarrago eta sendoago. Sekulako nahazia dago, momentu honetan Zaragozan nahi du, jungora ala ikusten dugu errematera joten dira beti bi jokalari, alkarri ez hor ikusten dugu, nun jotzen duen. Lakabekek hartutako baloika da, normalean baloiak min haundia, edozein golpek min haundia ematen duen leku hortan hartutakoa dela, iruditu zaigu. Ez dakit, zein bika mila behar dituen Lakabek ateratzeko, ez? Pisu honetik ez da izango bintzat. Ez, bat antzegon da beste hor zelai erdian zijoan. Hemen dago momentua, igual ondo etorriko zaio Atletiri, pizkat lasaitzeko eta hitzekin alkarrekin da bakoitza bere lekuan ipintzeko, ez? Momentu txarra diralako. Hemendik bukaera olako momentu asko izango dira, ez? Hor jarraitu beharko dute lanean, eta nik usten dut konzentrazio handiakin da utzik egin gabe, ja minutuak aurre difoaztela, gaina utzake gero golak izaten dira askotan horratzea. Cáceres. Zaragoza talde osoa
aurrerantz begira. Poietek jaurti, kanpora desbideratuta joan da bere jaurtiketa, baina kontu handia izan behar da gizon honekin, beti ere, bai hankaz eta baita buruz, oso gizon arriskutua delako. Hemen ikusten dugu txartela, Juanjo Valenciari ateako dio. Bueno. Denpora pixka bat alperrik altzerak. Bai, baina, bueno, txartela hauek ona izaten dira, pixka gelditu egiten da, berak berea egin du, segundoak aurrera pasatzea, eta nik ustean dut behe lana hori dela. Ez da osartuko berriro txartela atatzen da, bueno, nik ustean dut esperientzia hor dagoela, ez naiz gaztea izan, Juanjo Valencia badu esperientzia. Horrek izan dezaken alde txarra, gero, Eskinas Torresek eman dezaken luzatena. Bai, hori izan lehike, baina, bueno, ikusiko du zema luzatzen du. Snyder, Karanka berarekin, alboko sakea Mainoentzat. 36 minutu, bigarren zatian, 9 beraz bukaerarako. 1 eta 2, Atletik nagusi markagailuan. Eta baloi hori Valentziarentzata. Bai, erdiraketa bezala ematen zuen, baloiak gauza harra egin du, eta Valentziak ere bai, ez? Eska poso aurre egin, gero atzea egin behar zan du. Baina, bueno, hola diranean, gauza kondo dihozte, hor da arriskua, zelai hor di hortan baloia dominatze bali maut eta azte bali maidera jokatzen, orduan sortu dute arriskua. Nahim, bigarren zatian, eskuin aldetik ari da jokatzen Nahim. Poiet, Josu Urrutia eta Andrinoarekin burrukan, Andrinoa nahaztu eginda, Lakabejek urrundu, Poiet, Aragonen jaurtiketa gora. Hor daude, ez dute baloik harrapatzen Atletik kontraso ateatzeko moduan, ez? Laseo jokatu behar dute, baloi harrapatzen dutenean ja irikin behar du taldeak eta atera hor Atletik, pixka bat atera askar eta gora bidali baloia pixka lasaitzeko bat izbal. Guerrero eta Valverde hor goian daude, eta estan behar kontrasoan baloi bat harrapatzea bali maute hon bat, arrisko asko sortzeko moduan, ez? Behaiek dute markatzaileak Cáceres eta Aguado daude behaiekin, eta bi bakoitza bere atzelaren aurka jokatu beharko dut, nik uste dut hor Guerrero arriskutsua dela. Valverde, ez dago jokoz kanpo, Marrazainak ez du banderarik jaso eta epaileak adierazi du. Nahaztuta da biltza, Marrazainak ez bali modu jaso, epaila baino hobeto kokatuta da Marrazaina, ez? Eta nik uste dut horre nahaztu egin dela epailea, Marrazainak berak egin behar duen lana hori da, horren sai egon da, beak ez bali madu esan, nik uste dut epaileak ez daukala hortez harturik, gainak eziko batuta dozela. Karanka, oso ondo. Internazionala zerbait egiten dela, erakusten ari da Karanka. Hor, Nahimek ostika da eman dio. Guerrero, Alkiza, Dottore. Alkizaren ederra, sekulako gola. Eta hortzi dago hirugarrena, Valverderen gola, hirugarrena. Sekulako gola. 1 eta 3. Nik usten dut sekulako gola sartu gola. Erdiraketak baliozun gola. Erdiraketa baliozun sekulako jokaldia egin du Bitor Alkizak. Eta hori inbehartzen Atletik, baloia arte gora iritsi, da erabaki, 1 eta 3 ja, nik usten dut partidua erabakita egon lehikela, ez? Nik usten dut Valverdek egin du, bere bigarrengo gola, baina Alkizak ipini dion baloi hori oso derra, eta egin du jokaldia ere bai, Oso ondo, bikain, lehenengo Karanka izan da, gero Alkizaren erdiraketa paregabea eta Valverdek ratxan dagoela erakutziz, 3 eta 1 ipini du. Gaur 2 gol sartu ditu Ernesto Valverdek, eta lesionatuta egonda gero jokatzen hasi denetik, Sportingi bat egin zion, Espainoli beste bat, eta Kompostelari ere beste horren beste. 1 eta 3, orain bai esan daitekela partidua erabakita dagoela, 29 minutu bigarren zatian, Snyder, Higuera, Snyder berriro, Juanjo Valencia iritsi da, Argentinarrak horre egin diona, ez da bat ere Dottorea. Lehenengo sarrera itxusi egin diola, eta gero ostikada ere eman diola Bizkarra inguruan. Bai, ahaztu inbehar dute ez utzi, min gehien egiten du ez datea markagailua behitze. Nik uste dute horre egin behar dutena ahaztu Snyderreatik utzi lehia hortan, berak galdua diela bere burua, baino atzeko jende horrek eta diela konzentraziorik galdu momentu horietan, ez? Min gehiena markagailua egiten du momentu honetan, hori da ostikarik gogorrena. Jokoz kanpo, Heli.
Bai, nik uste garbia zela. Horrondo atzeko lerro hori mantenduz, ikusi du Jeli barrura zijoa eta mantenduz, bere lerro hori atzea sartu gabe, eta nik uste dut hor ondo egon direla. Inigo Larraintzarrek aterako du falta. Lehenko jokaldia ikusten ari zarete hor. Begira, zen lago ostika eman dion lehenengo. Jarraitu behar da hor eta ikusten. gero, Bai. Bizkarren ere badezpadan, takoekin mesede baino kalte gehiago egiteko moduan zapaldu dio. Josu Urrutia, orain Atletikek askoz lasaiago jokatzeko modua du. Bai, eta olako baloiak ondo jokatze bali ditu, arrisku gehiago sortzeko modua ere, bai. 25 minututan, hor, area barruan sartuta egon baitira zurigorriak, momentu batzuetan zuerteara izan dute, baina 3-1 momenturik egokienean iritsi. Olako gauza egin behar, ez? Juanjo Valencia nahi txartela eutzi behar diokio baloiari, talde osoa ateratzeko, ez? Nik uste dut esperientzia hor dagoela, bera badula hori eta lasaitu jokatu behar, oso baloia bota behar balima da arrisku bat sortzeko, ez? Hortxe da Poyet, Andrinuak moztu du bere jokaldia. Karanka, bikain, gainera aurrerantz ere, indartzu eta sendo ateratzen ari da. Bai. Baloia joan egin zaio. Bai, baina honek korrikaldi hau egitea, 4 minutu falta dela partidua bokatzeko, asteazkenean beste partidu jokatuta gero honek zan nahi du, sekulako forman dagoela, bere garai honenean dagoela, eta gaina moradakin, eta gero markagailoa begiratu ezko ere bai, Eta partiduak berak gaina nekatuko zuen behar bada joan etorriak ere. Bai. Armeniara joatea, Bai. ez baita etxe ondotik buelta bat ematea. 3 minutu besterik ez partidua bukatzeko. Eta Atletik izan daiteke hemen denboraldi honetan garaipena lortu duen talde bakarra eta gainera marka bikaina hautziko du. 29 partidu orain arte galdu gabe etxean Zaragozak, 75 gol sartu dituzten Mainuek partidu horietan, 22 besterik ez jaso. Orain Pardez area barruan, bere gainean Oskar Bales eta Larraintzar ipini zaizkio, kornerra izan da azkenean. Presa handiz Zaragozakoak normala denez, Karanka kota du baloia kornerrera. Helik berriro, area barruan Snyder erori eginda, Oskar Balesek nola ala urrundu, gero Valverdek asko sobeto, Guerrerok sartu dezake gola, hortxe da Guerrero oso ondo gainditu du. Juanmi eta Guerrero laugarrena sartuko du. Laugarrena sartuko du Julen Guerrero, eta lesionatuta egon denetik, bere aurreneko gola. 9 sartu ditu ligan, Julen Guerrero lesionatuta egon da 2 aldiz, eta hortxe dago bere laugarrena. 1 eta 4. Inork ezinezteko moduko emaitza. Bai, partidu hatzira mesela ezama hori 1 eta 4 irabaziko zula, inork ez genuen sinistoko, baina partidu da jundan mesela eta ipini zaio mesela, bai ez, kontrarazego baloia, esaten genuen, olako baloia eta repatu ezkero etorriko zela. Konzentrazio osoa galduta talde, Zaragoza taldea, gaina talde honek badu olako zerbait, ez? Jokalariak oso ona trebeak erasoan, baina gero atzerako lan hortan ez dute lan hori egiten, eta gero konzentrazio osoa galdutu dute. Oso ondo Atletik, gauzak ondo eginez, eta sekulako emaitza lortuz, da UEFA-ko bidean, hor jarraitzen duela eta kontuz. 4 positiborekin geratuko da orain Atletik, 34 puntu, 4 positibo. UEFA jokatu nahi duten talde asko daude. Beste Zaragoza bera, Betis, Español, Tenerife, Sevilla eta abar. Baina Zaragozak errekopa irabaziko balu,
mesede galanta egingo lioke gaur berari kalte egin dion taldeari. Jaurtiketa oso dotorea eta indartsua izan da hori. Bigarrenean Pardezak izan du gola sartzeko aukera, baina lehenengoan Valentziak eta bigarrenean Pardezak ez asmatzeak, azkenean gauzak lehengo lekuan utzi dituzte. Hortze dago, Kelly izan da lehenengo jo duena, eta gero Pardeza ez da iritsi. Ez du asko luzatuko epaileak. Naiz eta, bueno, lehen txartela erakutzi gero hori denbora pasatzen zulako eta bar, nik ez dut asko luzatuko ni, bat emaitza ikusita gero. Area barruan pakete erdiraketa oso dotorea kanpora joan da. Hortik erdiratzea benetan zaila baizen. Bai, hor dira trebeak hauek, area barruan sartzen direnean badakite zer egin, baloia oso ondo erabiltzen dute, arrisku handia sortzen dute, baina gero horrek ekartzen duena da atzerako lan hortan, defensako lan hortan jende gutxi ukitzea, eta Atletikek hori aprobetxatu du, ez? Amaitu da partidua, 46 minutu zerdiko iraupena izan du bigarren zatiak, 1-4, Atletik nagusi, eta zurigorriek egundoko emaitza lortu dute. Hemen bildutako atletizaleak lehenago ere esan dizuegu mordoa izan direla, hoiek itzulerako bidaia pozez betea izango dute.